he part of me, so where he goes, I follow, follow, follow. Whoa, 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 whoa. I keep forgetting I should let you go, but when you look at me, the only memory is us kissing in the moonlight. Whoa, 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 whoa. I can't remember to forget you. Ahots politak bazkazu ezuek, Eskerrik asko. Wow, eta bideo honek zenbat bizita esan ditu gutxi gora bera. 175.000. Bai. 175.000. Posik, ez? Bai, oso pozik. Nondik atera da bikote hau? Konta idazu. Ordizia arragea, eta bueno. Ematen pentsago nun, astea igotzen bideok joetuea. Zeba, jende ikusten genion igotzen zola, pues. Eta ikusi genuen pelikula musikal bat, eta pila bat motibo zigun, eta handik aurrea basi ginen, abesten taula. Eta norka grabatzen ditu bideoak? Ziren amonak eta lenguizuk, baina guain, bai. Amona sartuta gorsaltxa? Bai. Ez que, zenez duk egun tripodea, eta orduan, bai, eskatzen genion. I don't know about you, but I'm feeling 22. Everything will be alright if you get me next to you. Euskera, abesten dezu edo ez? Bueno, batzutan bai, baino gehienetan inglesez. Gure bideok ikusten ditun jendea da gehiena inglesez. Edo hemengo baldin badiala ere, denak akite inglesa eta jartzen dugu inglesez. Dakitela ingelesez? Bueno. Bueno, hemen bi pertsona ikusten ditut, ezagunak izango dira zuentzako. Ai, gure aita. Tatxo. Ignacio. Gure ama, Monika. Kaixo. Posik egongo zarete, ez? Bueno, bai, Babita. egia esan da, bai. Beti danik izan dute afizio hori. Estas nunca han llamado al timbre, venían desde la calle ya cantando. En cuanto venían ya sabía que venían. Siempre cantando. Eta koro batean ere egon ziren? Bai, eskertu nahi genuke, Koral Santanakoei, zeren oso ondo zain dute neskak, eta erakutsi diete ere truko asko eta gauza asko. Gorgorito horiek egiteko, bai, eh? Bai. I'll be prouder. Tell her she's beautiful, wonderful, everything she doesn't see. Hau zinga? Hau nahi bai, hau zizea eta hau nina iz. Kexala? Ja. Koketa xamarrak zarete, eh? Bai, bueno. Nahi guztien zait makiatzea eta preparatzea eta hola. Nori gehiago? Nei, igual. Bia guztien zaigu makiatzea, baina gero arropa eta hoi bai gehiago eta koiak da. Ja, eta bea gehiago Converse edo bailarinak. Pikerik ez duzu izaten? Batzutan bai. Bai. Igual beak itemadon... Aizpa, bikiak, zeke jo. Beha itemadon notaltu bat, nahi usteko beste bat eta hola. Horaika egoteko. Haien etorkizuna nola ikusten dezue? Musika munduan beraiek ingo due, zeren guk ez dakigu mundu hontan, guk absurdo zena materia gea mundu hontan. Zuen ametsa? Abeslarik izatea eta jende laguntzea. Manager ba okazu eia? Ez haukeu. Zuk, bale? Out on the road to fall. Oh baby, why do you run away? Tui Melody, geratu izen horrekin izan ere, oso famatuak izango dira ordiziatik, Marta Albira, Euskal Herria zuzenean.